Nora doaz debagoieneko hondakinak? Ontzi marroira botatzen dugun materia organikoa epeleko konpost plantara eramaten da. Bertan, konpost edo ongarri natural bihurtzeko. Bereizitako ontzi harinak legazpien dagoen bereizketa plantara eramaten dira. Bertan, imanekin metalak bereizten dira, aire tiro bidez dentsitate ezberdinetako plastikoak eta bestelako materialak eskuz. Horrela, plastiko mota ezberdinak lortzen dira, plastiko birziklatuz egindako produktu berriak sortzeko. Bereizitako paper kartoia, baimendutako kudeatzaile bati entregatzen zaio. Hark, fardoak egin eta paper fabriketara eramaten da, paper birziklatua sortzeko. Iglu berdetik jasotako beira, laudiora eramaten da. Bertan birrindu ondoren, beirazko botila berriak egiteko. Jasotako errefusa eta zaborna hasia, Elgoibarko transferentzia plantan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioari entregatzen diogu. Handik, zubietara eramaten dute, lehenengo tratamendu mekaniko-biologikoko plantan ahal dena bereizi eta gainerakoa zubietako erraustegian erretzeko. Hondakinak bereizi eta errefusa gutxituz, kutsadura maila jaisten dugu eta tratamendu kosteetan aurreztu. Denon ardura da.